Kaixo, bideo honetan gure plantilla eta Canvak dituen plantillekin nola alde zuen lan egin erakutsi nahi dizuegu. Honetarako gure plantillan gogoratu 3 kurrikulum mota ditugula. Lehenengoa izango litzateke esperientziarekin, bigarrena esperientzia gabe gaitasun teknikoak, zikluko gaitasun teknikoak adiraziz, eta hirugarrena esperientzia gabeko kurrikuluma zuen aurkezpen txiki batekin. Lehenengoa izango litzateke zuek nahi zuten hau erabakitzea. Nire kasuan, bigarren aukeratuko dut gaitasun teknikoekin. Behin aukeratuta, hemen bete dezakezue edo zuen informazioa sartu, kamara joan beharko zerate zuen plantilla bilatzea. Plantilletara zoazte, kurrikulum vitae jarri eta hemengo bat azaldu. Gogoratu, kurrikulum bakoitzak helburu desberdina izan dezakeela. Batzuetan zuen esperientzia nabarmentzea interesatzen zaigu, beste batzuetan zuen esperientzia akademikoa. Ikasten zaudetenez eta gazteaz eratenez, gure kasuan beti adierazten dugu komenigarriena dela formakuntza akademikoa nabarmentzea. Hau da, gustatzen zaizuena, aukeratzen dugu nahi dezuena eta ikusi dezakezu estilo desberdina dela. Argazkia, izena eta informazio desberdinak. Nola hasiko gara betetzen? Niri adibidez zati hau ez zait gustatzen eta jarriko genuen oso ondo. Hemen formatu aldatu denez, posizioa jarri beharko genuke en medio dena txukunago geratzeko. Nik sobre mi zatia ez daukat. Nire kasuan zuzenean goaz formakuntza akademikora. Ikus dezakezuenak testo kuadro desberdinak ditugunez, formatuak aldatzeko eta formatua politago geratzeko errazagoa da dena testu batean jartzea, zatika. Nire gomendioa hau izango litzateke. Hau guztiak borratu eta geratu tituluarekin. Orduan, honea zatozte prestakuntza akademikoa. Kopiatu eta hemen pegatuko genuke. Ikusten duzuen bezala, orain pixka bat aldatu beharko genuke formatua dena ez egoteko negritaz. Azkeneko zati hau mesezken du eta kuadroa ondo gera dadila. Salesianos Urneta kasu honetan nahi dezuela pixkat gehiago nabarmendu, izkilarriz ere jarri ezakezue. Eta esperientzia laborala beharrean, prestakuntza akademikoa kopiatu, honea zatozte, eta pegatu. Eta niko lautzeko nuke. Niri errazago egiten zait, hauek borratzea, eta hurrengo zatiarekin berdina egingo genuke. Kasu honetan goaz, lan esperientziera. Kopiatzen dugu, pegatzen dugu, eta hemen azaltzen den informazioa, berdina egingo genuke orain. Dena negritaz dagoenez, kendu. Eta nire kasuan, falta zait osagarria, berriro. Kopiatu, jetxi eta osagarria. Prestakuntza osagarria. Gatoz. Eta hemen kopiatuko genuke. Eta gogoratu. Hemen. Negrita kendu. Eta orain txukun geratu. Txukun. Gogoratu maiuskulak, minuskulak eta formatua behar bezala mantentzea. Hemen alternatiba bat zer da, ikusten duzuen bezala, kolumna honetan dakazu informazioa, zutabe honetan markatu, aldezute hemen jarri zuen informazioa, edo nahi zutena. Mas informazion nik enduko nuke, eta idiomak, eta idiomekin berdina, lehen egin dugun berdina. Testu kuadro asko dituzuenan asko kostatzen zaizue
gero, asko kostatzen zaigu denei orokorrean mantentzea txukun. Orduan, niko lehingo nuke. Kopiatu, formatua landu, eta orain, habilidadeetan jarriko genukena da gaitasun teknikoak. Gogoratu, kopiatzen dugu, kasu honetan ateratzen zaigun gaitasun teknikoak. Eta ja formatuan. Eta berriro egingo genuke hemengoa kopiatu. Gogoratu, hauek mantentzekoak ditugula. Nik ia bat ikasten baldin badut, hemengoa kopiatu, eta hemen pegatzen dut. Eta hola, ez dakit zein deten. Era honetara geratuko zaigu kurrikulum bat, beste formatu batekin. Hemen ez da bukatu, ze ikusten duzuen bezala hemen dago oso txuria. Orduan, konturatu behar gera guztiak formatu berdinean izatea. Orduan, edo hau luzatzen dugu, jarri dena ondo. Eta ni gomendatzen dizuena da pentsatzea. Lehenengoa nun nahi dut. Lehenengoa hau nun nahi dut ezan. Hemen. Arratu gabe nago eta hemen, bale. Hemen uzten dut, azkena nun, hemen behian. Orain, ordenatu nahi dugun guztiak hartu, posizion jarriko nuke ezkerrean eta gero ordenar vertikalmente. Eta ikusten duzuen bezala, dena geratuko zaigu txukunan nago. Hau ez gertatzeko, niri gertatzen ari zaidana etengabe, alde zutena da egin, da blokeatu. Hau, blokeatu. Blokear. Eta hola, ez zaizue blokeatuko. Hau da nik ematen dizudan aukera bat. Hemen berdina, pixka bat, zaindu dezagun, dena txukun geratzea eta formatua mantentzea. Hola, zuen argazki polit bat jarrita karnetekoa nahikoa izango litzateke. Hau da oraingoz dena, mila esker.